aditu plataformak eta proiektu honek ekarpen desberdinak egin ditzake bai merkatuan da bai gizartean. Proiektu honek adibidez, Europako ikus-entzunezko industrian laguntzen du, gure helburuetako bat hori izan zen. Baina egia da, akaso enfokea enpresa txiki eta eduki sortzaile txikiengan jarri genuela proiektua hau martxan jarri genuenean. Eduki eleaniztunak sortzeko baliabiderik ez duten enpresa txiki horientzat plataforma hau oso lagungarria da. Adibidez, merkatu globalean lehiatzeko aukerak zabaltzen zaizkie eta enpresa hauek lehiakorrago egiten dira. Adibide batzuk jartzeagatik, ikus-entzunezkoen edukiak gaur egun online plataformetan ikusten ditugu nagusiki, eta hor sartzea oso zaila da, eta gure plataformak, aditu.eusek, merkatu berrietara eta eremu berrietara sartzen laguntzen die enpresa txiki hauek batez ere. Eta ohiko kontsumo ereduak ere beranzko joera nabarmen baten aurrean daude, eta enpresa hauek negozio eredu berriak sortzeko aukera ere ematen die, plataforma honek eskaintzen dituen funtzionalitateekin. Eta oro har, baliabide mugatua dituzten enpresei buruz ari gara, eta ikus-entzunezkoak eskuragarriago jartzeko aukera ematen die baliabide honek, adibidez ikus-entzule kopuru handitzeko, edo tokiko audientzietan publikatu edo zabaldu diren ikus-entzunezkoak beste hizkuntza batzuetara azpititulatzeko edo bikoizteko adibidez. Hizkuntza badakigu oztopo izan daitekeela edukiak zabaltzeko orduan, batez ere hizkuntza gutxitu buruz ari garenean, eta proiektu honek irisgarritasuna bermatzen du, eleaniztasuna bere ardatzetako bat baita. Eta, orokorrean plataforma eskuragarri dago aditu.eus webgunean, 6 hizkuntzatan lan egiten du, euskera, gaztelania, frantsesa, ingelesa, katalana eta gallegoa, eta, edonor erregistratu daiteke plataforman eta probak egin. Ikus-entzunezkoen sektorea hazkunde prozesu batean murgilduta dago gaur egun, eta gizartean izaten ari garen eraldaketek, edukiak kontsumitzeko modu berriek, horrek behar berriak sortu ditu gizartean eta merkatuan. Eta, eraldaketa sozioteknologiko horretan murgilduta, sektoreko behar zehatzei erantzuteko asmoa izan dugu proiektu honekin. Alde batetik, edukia eleaniztuna eta irisgarria sortzeko prozesuak optimizatzeko tresna bat aurkeztu nahi genuen bai merkatuan da bai gizartean. Nolabait eduki hori sortu, produzitu, gizartera zabaltzeko prozesutan eragiten duen teknologia propio bat eskaini nahi genuen. Ikus-entzunezkoen alorrean ere, jakin badakigu ingelesa nagusi dela, eta horren aurrean eleaniztasuna ardaz duen teknologia eskaini nahi izan diogu gizarteari eta merkatuari. Eta honek Elhuyarren helburuekin eta asmoekin guztiz bat itentzula ikusi genduen, izan ere euskerazko teknologia sustatzea, sortzea eta horri zabalkundea ematea gure egitekoetako bat da, eta proiektuak hor lotura zuzena du. Elhuyarren apostua garbia da, ikerketa eta berrikuntzaren alde egiten duen erakunde bada. Elhuyarren lantzen ditugun adimen artifizialeko proiektu guztietan eta teknologia guztietan saiatzen gara oinarrizko ikerketako joerak aztertzen, jakintza hori eskuratzen eta gero hori proiektuetan aplikatzen. Eta albada gizarterainoko bidea egiten. Eta proiektu martxan jarri genuen garai bertsuan, Elhuyarrek nolabaiteko apostu estrategiko bat egin zuen adimen artifizialaren alorrean. Elhuyarren adimen artifiziala hizkuntzan lantzen da, adimen artifizialen esparru konkretu bat, eta adimen artifizialeko zentro bat sortu zuen Elhuyarrek, orain NLP teknologiak izenekoa. Hemen ere apostua garbia zen, ikerketa, berrikuntza, eta hizkuntzaren prozesamentuan zentratutako lantalde eta proiektu espezifikoak lortzea. Eta, testu inguru hau kontuan hartuta, momentu honetan ikerketan genbiltzan alorrak ere aztertuta, ikusi genuen ahotsak pertsonalizatzeko teknologiekin, dagoeneko egin genituen probak ikusita, proiektu honetan teknologia mota hori sartzeko aukera izango genuela. Eta nolabait bikoizketara bideratutako funtzionalitatez hornitua izango genuela plataforma. Beraz, ahotsekin lan egiteko, badakizue, grabazioak behar dira, entrenamentuak egiteko, eta guretzat erantzukizunaren aldetik, alderdi hori zaintzea ezinbestekoa izan da beti. Kalitatezko grabazioak lortu, dagokion pribatutasuna, erabilera baldintzak, zehaztu, bakoitzarekin, eta plataforman txertatzeko ahots sintetikoak sortu genituen. Proiektu honen beste funtzionalitate berritzaile bat eta jatorrizko ikus-entzunezkoaren ahotsak imitatzeko sistema bat ere integratu genuela plataforman. Esan nahi dudana da, sarrera bezala edo jatorrizko ikus-entzunezkoaren bideoan agertzen diren ahotsak imitatzeko aukera ematen duen sistema bat txertatu genuen plataforma honetan. Aipatutako funtzionalitate hauek aditu.eus plataformaan erabil daitezke eta beti eskaintzen dugu
datuen eta ahotsaren kudeaketa segurua. Nolabait, erabiltzaile guztiek arriskurik gabe bereien datuak eta edukiak prozesatu ditzaten. Beraz, guretzat gakoa da, bai funtzionalitate gehigarriak ematea, balio erantsi eskaintza gure plataformetan, baina beti erantzukizunetik eta segurtasuna helburu izan da. Aditu plataformaren garapenean diru laguntza hau gakoa izan da guretzat, ikerketan aurrera pauso handiak egin ditugu, eta hori merkatura eta gizartera eramateko aukera bat ireki zitzaigun programa honekin. Proiektua eleaniztuna da, Europako begirada dauka, baina gure ikuspegitik egin ahal izan dugu lan, eta hori guretzat oso balio garrantzitsua da. Ikerketan aurrera pauso handiak egiteko ere balio izan digu, eta gure teknologiek oro har salto kualitatibo handia izan dute diru laguntza eta programa honi esker. Eluiarren ikuspuntutik, gure estrategiarekin guztiz bat datorren programa da hau, ikerketa eta berrikuntza dira gure jardunaren ardatzak, eta baita deialdi honenak ere, eta oso testuinguru egokia izan da proiektua aurrera eraman ahal izateko.